kaixo, txorienetarrok, eguerdion, aspaldi zigor enitula aragi bolaketen. Pasada denbora bat. Ja, larritzen hasita ginen danok, Hemen taldekidiek beti txantxa botatzen zuztien, ze egon zan urte bat, aragi pila bat enitula, oiaskoanak, txalanak, txarrixanak... Aurten be batzuk erori dira. Bai. Oi. Bueno, beti baina, bueno, a ber, zer? Horako txorieko broma internoa zigorrek egiten zituen, bakaioakin pila terrazetanik, aragi pola pila bat. Eta gaurkoan, ekarri ditut batzuk, hor buruekin. Horrekin ez ditutiko zinabinez. Bale, baina zer izango de, bolakin da baita horburuekin, ero aragi bola normalak eta ero lagungarri moduan... Honek saltzan doiaz. Lagungarri moduan. Bai. Oso ondo. Beraz, hori ingot, eta zuk zaukatzu hau? Klasiko handi bat, egingo duguna da, mi arraina meni herrerara, eta hau da, sukaldaritza frantzeseko nahi esko errezeta bat, eta, bueno, bauxe, gurin asko, limoia, errezeta, errezeta oso goxua. Oso ondo. Goiaz, asteraz lan abukau, eta nire errezeta holaxe joango da. Tipula bat ondo birrinduko, aragi xeatuakin nahasi, eta gero arrautzak botako ditugu eta nahasi bai. Azkenik gatza, piperbeltza, berakatz lehorra eta ogi birrindua botako eta nahasi ingo. Kasola batxo baten beste tipula erregoz ingo, eta gero esku guztixekin aragi bolak osatu, frijitu eta platertxo baten gorde. Tipula tomatia botako zau, horburu garbiak, salda, aragi bolak bebai bertan jarriko ditugu eta 15 minutuz dana batera kozinauko. Eta azkenik almendrak, urrak, berakatza da perrexila birrindu, kasola da bota, apurtxoa gehiago kozinau, eta hori zerbitzatuko dugu arrautza egosixekin. Zer karri duzu? Ez, gaur gai moduan, burua erotzen ari garela eta honekin kozinatu iten du gaur egun jendeak. Horraitik ekarri dut, adierazteko zerra. Tostadak eta itxeko. Bai, ez, zerba gehiago. Azaldu zerri marruzun da ni oinaziko naiz, gaia jorratzen, ze benetan burua joatzen ari zaigu, era. Oso ondo, aragi bolak, oinarrixa aragixana, txarrixa eta txala, eta gero modu desberdin asko dauz, niri etxean itxe ditu da nien horan, klasiko dut, jota gustatzen jat tipula apurtxo bat erregostia, baina badau jendeak gordinik sartu dutzala. Kasunetan gordinik sartuko zat, orduan tipula bat, fin aldera jota, engot, hementxe birrindu. Oso ondo. Eta gero espeziak nahi dozuenak, berakatza bebai freskua, nik sartuko zat espeziakin, arrautzak, eta ingo itxugu nahiko klasikoak. Beste batzu bebai, ezetasuna emoteko, ogixa holan esnetan bustitxa, nik ogi birrindua botako zat, zuk egin berba. Ez, kontua da, sare sozialetara goaz, eta horre, oine tendentzia bat omen da gero, jendeari da, horrelako gaiuetan, hau da, hemen sartzen diena, entrekota, azpizuna, eta aragi egiten ari dela, hemen. Hor? Ez etxarrikeri da hori? Bai, baina esaten dute oso komodua dela, ze hartu, bakarrik egin behar duzuela, hartu, txak, entrekota sartu, eman, eta plip, gorantza atatzen denean, hartu, eta platerean jarri, eta jan. Abantaia da, ze hurrengo egunerako gozaltzen baduzu, olako tostadatxo batzuk, atarako batzuk, aragi zaporiak. Hori da, eta eitzen dituzu bi txori tiro bakarrarekin. Eta askatze ditun likidoak eta? Horregatik, a ber, hor, Julenek atara digu, ez? Abantaiak. Abantaiak dauka. Askartasuna, erosotasuna. Sartei bat jartzia zenba kostatzen da, sartei hartuta hor bertan pasatzia. Ezer ez, eta desabantaiak pila bat, zuk esan duzula. Dengo eta behin zikina, ez? Hau garbitu inbar dela. Gero puntua hartzea, puntua egia esan, nik hor desabantaia moduan jarri dugu Julene, baina desabantaia puntua ogiarekin ere, nik segun ze ogi erabiltzen dudan, gizu honek txigor daukatela, hemen hartu eta temperatura gehiago ero gutxiago jartzea. Orduan, nik bai ikusi duan abitu, ogi, baserriko ogi, ekologikoa ero ona erabiltzen badut. Txigortzen, topera jarri behar jartzen dut, eta hor ondo ateratzen da. Baina jartzen badut, olako beste ogi bat, esan dezagun, industriala, aurkitu, dana gaitik, erabili duzula zerbaitetarako, eta pun. Hori segitxuan itxen da. Belztu. Ilun ateratzen da. Eta orduan horre ere, puntu hartzea badago, eta izaten mazara, beti, entrekota ero araki hemen iten duzuna, hor hartuko diozu puntua. Orduan, hori zai desabentaia da, nero. Dengo eta zikina da, niruditzen zai zikina da. Hau ez da gaiu hau ziurrenik ere, ezetasunak eta ez dakit prestatuta dagoen izateko.
gailu hauek dira, txigortzeko ogia, eta asko jota, kruasan batzuk, gero olako, esan dezagun, opilak gero barruan sartzeko, ez? Ezetasuna daukaten gauzak sartzeko ez, eta karo, batzuk ikuste dute Paris Hilton eiken honekin, plantxakin, irugiarra, eta uste dute oso ideia zoragarria dela, eta, bueno... Danetako dau jendia. Bai, baina, bueno, egia da, sare sozialena jartzen zu, eta jenteak ikusi lehenko eta behin pentsatzuz, hau burutik ez da ondo, ez? Eta gero da, hori, zenba gauza asmatzen dituzte zentzurik ez daukata. Mentxo, ekarri zerrenda da, Patre? Bai? Gauzak... Interneten tagertzen dienak? Saltzen dituztenak etxerako. Bale. Zentzubakoak. Dago bat, lupako iara. Eta gaina saltzen dute hola, pixka ez bazara fidatzen, zure platerean zer atera dizuten, eta hor xomortxoak ero izango direnero, hartu eta ikuste zaio, tipuari jatetxe batean, goiara hartzen du horrela da. Usten du, eta bere goiara ataratzen du. Eta da, hau, lupa bat izango zen. Da behitze ditu... Orduan lehenengo platera holan gainetik begiratzen du. Horrek pelikula baten ematen dago. Bueno, baina kontua da saldu iten dela. Eta norbaitek egiten badu hartu eta pentsatzen badu diru bat inbertitu behar duela horri olakoak ateratzeko. Eta diru laguntza jasotzen badu, ero oso ona da tipua saltzen, ero egia da horrelako jendea, egongo da horrelako jendea, hori ere egia da, ez? Bai. Baina orduan hartu eta tipuak horrela lupak imeditzen eta egiten du horrela. Ok, garbia dago eta jaten hasten du, eso. Vale, oso ondo. Guk hemen daukagu behitxo atara izuet, hau da pixua. Hemen hartu eta jartzen duzu, irinean sartzen duzu, eta tak jartzen duzu. Pixua eta temperaturan. Hau da temperatura, bai, pixuan ez dut atara. Parkatu, hau da temperaturan. Hau ondo dau, pixuan anun utzi dut. Ja, hemen non bai dau. Bueno, honek, hau, hemen dauka sensor eta nazten zauden bitartean, hartu eta temperatura hemen egiten du almibarrak eta iteko, ero ingles krema, 83 gradu hartu behar dizkigula. Nazten nahi gaben bitartean, temperatura. Hau ondo da. Hau ondo. Lupana, bueno, segun oso maniatikoa basaete, baita. Gehiago dauzkat, zuk... Bai, arrautza bota diozu, kipula berrinduta... Bai, berakatza, eta listo. Alatabe, honekin zeike, nik modu desberdin baten egin jotelako gaur horan zehose desberdinak guztiarren, baina zuk etxean eitxe dozun bezala, ze gaurko garrantzitsua putxo bat saltza da. Vale. Ingo dugula, beste saltza bat. Oso ondo. Bueno, beste gadget bat. Kartera lapikoa. Hau da, zu poltsikoan eraman dezakezu nolako karteratxo bat. Bai? Baina zu... Zein ezaio gertatu zu, metroan juten zanean Patri holan bapatean esatezu, baina izango menoko lapiko bat hemen hartu eta zu pixatekin fideo txinatar batzuk hango nituzki. Olako putxera bat, baina gaur eguneratu da. Hartu eta zabaldu iten da, eta olako lapiko txiki bat egiten da, eta behan dauka metalesko plantxa bat, eta gaina berotu aldira likidoak, eta hor kozinatu dezakezu. Bueno, hau, egia da, kanpinera mendira juten zaneako neko praktikoa izan alda, ez? Badaude olakoa silikonazkoak gero bildu jendienak eta olako kasuelak. Baina hau da, kartera, helduleko holan telaskoa da esatezu. Bueno, agian, takit. Beste bat, arrautzak, ez? Arrautza egoziak niri aspertu egiten haute holan. Orduan, ni nahi duana da, arrautza egozia zuritu egiten duzu, sartzen duzu gailu horretan, eta eukiten duzu ordu bete oskailuan, eta laukia ateratzen da. Bai, eta izar formakoak, eta nik ikusi ditut. Horrek ikusi ditut. Bai, eta hori da, zerbait, nik nahi eta nahi ez, etxe guztietan izan behar den zerbait. Beste bat, hau da, oso ona. Patatak zuritzeko bandeja. Hau da. Bandeja? Zu eserita zaude telebista ikusten, eta zure gainean, hankartean nola gainean, iztar bakoitza engantzatu egiten da, eta daukazu patatak zuritzeko. Dauzkazu, patatak zuritu gabe eukiteko lekua, gero, azalak botatzeko lekua, eta ero hemen beste laukitxo bat, eta hor, zurituta botatzen dituzu. Orduan, norbait ero, kasu egiten hau izadela, telebista ikusten nahi zain bitartean, patatak zuritzeko aukera daukazu, 1000 lagunentako gutxiendik. 11 ikusteko jaioak gara zigor. Eta, bueno, azkena, hau da, honek. Zoragarrixa. 1000 euro behar dituzu bakarrik. Ostras. Baina zeinek ez du nahi etxean, bueno, kafetera bat, zeinen, pantalla taktil batean, zure mugikorrakin, imprime egite baldizu kafesnean, zure bikotearen arpegia.
impresora. Aparrean, esnitozetan. Bai, ero, ez dakit, Pikachu, ero inaldiozu, nahi izan, ezkero, poema bat imprimituta kafesnean. Niko esatu ez dut, hori, txerako ez dakit, olan, detaile bat nahi badozu haukizu ze barregara izan, 1.000 eurotan, pentsatu oso garestixa, baina igual kafetegi holan berri batentzako, eta hori holaxe reklamo bezala aukitzeko, da esateko, bitxu, nik hau daukat, eta bikotei esan, bitxu, gaur domekan joango gara gozaltzera, kafetegi hortara, da nirekin eskondu nahi alduzu. Baina hori irakurri baino lehen, hartzen du zure bikoteak, eta sartzen du kafesnean da, ui zerbait idatzita zegoen hemen. Hori, pelikulatan eta agertzen da, hori, igual, eskontzeko eskatu, eta jendeak dauzkan ideiak, ez? Eta askotan egoten da pelikuletan, igual, erastuna brownian sartu, brownie zatian sartu. Eta gero, jan. Zein ez zaio, gertatu hori. Egia da, holako, dau bat, Patri, hau nik ikusita dauka gainera, eta ez da zer erabiltzeko. Badode pistolatzu silikona urtzekoa direnak, holako bat moldatuta, gazta sartzen diozu, behi gazta, eta bestaldetik ateratzen da, ari bat, gaztana, holan erdi urtua bezala, eta inal dituzu, formak, ero idatzi, gaztarekin, nirekin eskondu nahi alduzu, pizza batean idatzita, holan polipolita gaztarekin. Hori baino, gauza romantikoa hori baldin badao, esan dezen. Badauz pare bat. En fin. Zuk esan bezala amaika ikusteko jaioa. Bai, eta badau zehose romantikoa, aragibolak prestatzea zure bikoteari. Ja pasada denboratxoa, baina Valentin egunean, hor agertu ziren, celebritiek eurei bikotiei insotzen gauza erromantikoa. Eta batek bete zotzen, baineria... Hori nun botatena, telebistan? Telebistan kate batzutan, bai. Eta? Gurean, ez? Eta bainera bat beteta gazta urtuakin, eta gero olako palangana bat edo izango zen natxoekin. Eta izaten, gauza bat, ikusgarria baina pertsona, zema joango zen horre sakarrantzia. Eta hori, famatu batekin zotan bere famatu emazte. Eta zer, honen jaki gogokoena natxoak gaztarekin dira? Bai, antza bai. Niri oso romantiko pentotan gat, azkenean, zehose itxia zure bikotiei, nire kasuan, aragibolak asko itxia ditut horregatik. Hemen tipula, beste tipula, erregosten utziko, hor denboratxoz, gero gehitxuko itxugu, hor buruak, gorrituta dauzenean, tomateak, eta ontsi joango gara, eskuak igual, bustingo ditut, aragibolak itxen, eta, frikitzen eta gordetzen. Beraz, atabatzen bozta zuzigor mesedez, platertxo bat, gero bertan sartzeko. Zengo irinetik pasago bez, ezer, hartuta frikitu beri hortan. Nik etxean azken aldean labean iten ditu beti aragi. Aukera bat da. Ez zikintzeko, labeako labeko erretiluan jarri alduzu baita labeko papera, gainean jartzen dituzue, eta hor, labea pizten duzue, baina, hemen ere energia jaten da. Hau ikusi dut, eta lagun batek egiten du orburu paella ez. Orburu arroz bat, super goxua, eta egiten duena da, kipula erregosten du, ero kipula baratxuria talpare bat, gero orburuak hartu, eta kipula izango asan moduan mosten ditu, holan hartu, zuritu, ondo, eta ero laukitxotan, hartu pixka bat erregozi, arroza bota, eta urarekin, salda izan ezkero, baina urarekin bakarrik, eta egiten ditu orburu arroz zoragarri bat. Eta ez dauka ezer, eta giratzen da, erra. Beste aukera bat, orburua jateko, plater bakarra. Bada. Eta hor, egoten bada jendea, nola da, orburuen dieta iten. Bagitzu, gure taldekide batek, iten zauela, dieta hori. Bai. Eta aurrekoan, ze prestatzen, dilistak prestatu nahi, igual egite benaiera aukiko zuen eskuragarri oso goxua gainera tal zen. Initun dilistak, bruselasakin, eta honekin, orburuekin. Eta sobrau jaten, karo, asalak, pila bat. Eta zuzan, mesez, gordeidazu, ze horrekin gero infusio bat egingo, ez dakit ezkenean egingo zauen, baina, Orburuak egia esan... Ze dieta da horia? Dieta, baina kontua da batzuko hartzen dute, eta nahi dute, argaldu eta benga, orburuen dieta, eta bakarrik orburua jaten dituzte, eta orburuak... Ez, baina ez da infusioa gainera. Ze jaten baituzu, gaitzerdi, baina... Baina janda ere,
janda ere, edo esan, ze azkene horburua diuretikoa dira, likidoa bota arazi egiten dizute, baina likidoa botatzen duzu bakarrik. Eta gero jaten duzu beste zerbait erango duzu eta berreskuratzen duzula. Aspergarri izateaz gain, horburuak oso osasuntxua dira eta janin behar dira horburuak. Baina ja, pentsatzea, holako zerbait, horburua jaten egonez ez bete, argaldu, noski argalduko zaela. Hori matematika kontua da. Zigor. Zuk 2000 kaloria erretzen baituzu eta 1000 sartzen baituzu gorputzean. Errezetan arabera, Nere txian itxen die frigituta, gero urdai azpikuakin. Beraz, bueno. Bai, baina horra da ere, hortan oinarritzen bada zure dieta. Ez da izen baden boran horburuak. Nahiz eta urdai azpiko bota. Zuk hor kalori gutxio sartuko dituzu gorputzean. Argaldu, garzara ziur. Baina gero horri jarraipen bat ez badiozu ematen. Beti ez duguna, hemen ez da dieta bat jarraitzea ero, ez? Lehen famatua izan zen hau, segu askota esaten gu. Mediku baten eskuetan jarri. Dunkan badakizu medikoa zala, ez? Eta lizentziak endu zioten. Dunkanen... Covid garaian bakunen kontrata zauzen hau pia, mediku eta izaten ziren, beraz. Medikuak, hor norberan filtroa jakin bardu jartzen, eta egia da, hor Dunkanena, koipepia eta jendea esaten, nik pila bat jaten nuen, dargaldu nintzen ez da izan. Baina gero, normal hasi zinenean jaten, danak hartu zen dituen, gehi beste batzuk estra. Hori, bere izatuguna dala, ez da dieta bat, da bizitza estilo bat. Bai, aldosuna mantendu bizitzan hori da, eta danetai jan behar dala, eta ez bazaude oso gaizki, eta zerbait olan gabezien batera, olako kasuetan bai, baina orduan beti profesional baten eskuetan jarrita, hor egia da, sare sozialetan, aldizkarietan, juten aizenean dentistan ganan, hainbat aldizkari daude, eta daude olako batzuk kotilleoetakoetan, eta horretan ere, errezetak, nik horre errezetak ikusten ditut, denetan errezetak egoten dira, eta egia da batzutatik argazki politak errezetan, argazki elegantiak eta ditut, eta erabilitu denak, baina bebai agertzen dira dietak eta olakoak piloa, eta kirol aldizkarietan. Nik hemen beti sexuan perspektiba jarri bihot, ze horrek aldizkarixak normalian emakumietara eta dauzu zenduta. Eta, hori kulturala da, ez? Emakumeak beti dietan. Nik gogoratzen az, nik 18 urtekin oso gaztian nintzela itxen dauen lan, Arrasateko udaletxeko pizinan, hor txiringituan, helauak eta saltzen. Eta beti egoten zienak honek kaloria gutxidunak, zaukienak koiperik, eta horrek beti emakumia izuzen duta, beti kolore arroxa, beti amak etorten ziren horrek erosten. Beraz, sobe bai perspektiba... Baina gaur egun ez duzu ikusten hori pixat aldatu dela? Gaur egun, hasi gara, berdintasun hori jartzen bixetara, baina galtzen, zebiak desabantaia galtzen. Baina, alatabe, emakumiei, nik uste dela presio askoz ba hundixagoa. Hori erabat, baina ala ere, oin dago gaur egun, zenbat aldiz aipatu dugun, zenbat gimnasio eta dauden, herri guztietan, da badago ez gorputzaren hori zaintzearen kultura bat, baina, zaindu kakotxa artean, horre ere astakeriak ikusten dira. Eta eraskotara saldu zaitezkela. Oso, hori da, eta txorixoa janda ere, hori bai, Bilboko txorizo esan behar. Bilbokoa. Bilboko txorizoa. Zeba ba. Garai batean Bilboko txorizoa oso famatua izan zala, eta hemendik, mundura saldu zan. Eta esan bakarrik Bilboko baizik, eta zan txorizo mota bat. Non piperrautza erabili beharrean, piper txorizero erabiltzen zuten, eta 1870 eta 1950 urtean bitartean fama handia hartu zuen, eta hau zen, emakume baten izena, Fructuosa Altamira Olabarrieta, zala, berak jartzen zuen moduan, Roman Eubaren alarguna. Roman Eubak, bere zenarrak, sortu zuen enpresa hau. Eubakoa esan? Ez, Euba, bizena, esan Eubakoa. Zuen suerte hori izan. Hori gutxi bat zuen aukera da bakarrik. Eta berak izan zen, emazteak gazte izan bera, baina emazte izan zen indarra eman ziona, eta, esatiz, hemendik itxasontziak ateratzen ziren Bilbotik, Kubara, Marokora, eta hori, bitxia iritu ez Maroko esaten du gainera, txerrikia ezagit, garai hartan, Espainiako kolonia izango zen hortan, alde batzuetara. Asko, espainola asko bizizien Tangerren eta, imaginatzen dut igual eurendako edo izango zen. Oso famatuak Filipinasen. Filipinasen gaur egun daude hainbat errezetak, non
jartzen duten... Bilboko txorixoa? Bilboko txorixoa. Eta gaur egun Bilboko txorixoa, mota honetakoa, estatu batuetan egiten da. Ostras. Bai. Orduan, bazan zerbait, bere izena izan zuela, eta esan dakoa, Puerto Rico, Argentina, Kuba, mundura zabaldu zana, eta hemendik itxasontziak, eta bidai berdinean, gaina hor Filipinasen bazegoen aldizkari bat, deitzezala La Baskongada, non informazioa jartzen zuten da, gaur etorri da Bizkaitik iritsi da itxasontzi bat, zeinek ekarri dioen, zan, Valdepeñaseko ardoa, Bilboko txoixoa, eta Bizkaiko injabak, o babarrunak, frijoles, bezala. Orduen, fama izan zuten, egia da, hainbat eta, ospea hundia izan zuela, eta honek zeukan, print kalean iturribideekin gurutzatzen den tokian, hor zeukaten 2006an kendu zuten, publizidadia beraien azala honek baldozakin indako, eta ez dakit historiaren zati, nik ez dakit nola, enaiz goratzen hori kartel hori ikusi izana, baina bazeukaten kanpokaldian, azule joakin egin da horman, holako publizidadia bereiena, eta 2006an kendu zuten. Eta holako gauza historikoak eta ni egia da pena ematen diate, ez da, galdu izana, ni oin enteratu nahiz, baina agian, handik askotan pasatu nahi ni, Santutxutik geizten itzenean, hortik geizten ginen. Asko fijau bez. Eta fijau bez, hor betikoa, hor zala, eta gero esaten dizutenean, ostra, bai, egongo zan, eta hori galdu zan. Hementxe, aragibolak ikusten zuen, barrutik, dauzela apurtxoa gordinik, nahi dugu kanpotik kurruskari egotia, eta gero saltzan amaitxuko daueia gixatuak egoten. Beraz, aldatu inotzut, honei, buelta emongo zau, eia dauzenean, eta joango gara saltzara. Tipula, erregozitxa, eta ontsa ingo duguna da, tomatia be, hemen txena izeta tipula egon. Barrura, bertara doia. Barrura, azkenean, gixatzen bukatuko da. Beraz, tomatiak birrinduko ditugu, edo, aukitzen bozue tomate birrindua be. Vale, dikain. Barrura. Oso ondo. Txorixo hauek latan konserban bialtzen ziren, txerrigantzan, txerrigantzetan bilduta. Claro, eska araño behaltzeko ez dela, txorixo fresko bat, txarto. Ez da, gareko oskailuak eta ja egongo ziren, baina... Garaian utxaren basatuta eta... Baina, hori, eske, badago, hemen, gaina txorienen ingen dun. Lehen, solomoa, konserban, saltzen zan baita oliotan, eta hori zaten zen, solomo bat, plantxan egindako lehenengo, eta ero oliotan gordetzen zana, eta hainbat denbora irauten zuen. Eta hemen, horrek, noski, zapore berezi bat ere moten zion. Orduan badaude gauza batzuk, lehenengo erabiltzen hasi ginela, nahita nahi ez, beharrezkoa zalako, ez zegoelako hori konserbatzeko, baina gaur egun zaporea hori nahi dugu, makaiaua, gazitua. Gaur egun konserbarako makaiaua gazitua ez du behar. Ero izostuta daukagu, ero baita, bolta mongo ditago, ero izostuta daukagu, ero bestela, oskailu potentia balkau, denbora irauten digutena, Orduan, gaur egun ez dauka zentzuri, baina makaiau gazitua nahi dugu, da. Baina, oitxu zarelako zapore horri. Eta behar dugu hori, nahi dugu, biletzen dugu produktu hori. Eta hori, beste gauza pila batekin. Ezkenean da, oitxura kontua, eta... Eta hiltzatuta dauzkagu zapore batzuk. Eta, mesedez, mila jarraitzeko zapore horiek, eta aldala era tradizionalean. Ze gaur egun ere, zer gauzetan ketu zaporea ero nahi dugu, baina ketu zaporea gaur egun zelan ematen zaila gauza pila bati. Hautsekin eta olako gauzekin, ez? Ero barbakoa zaporea, ero zenbat eta zenbat zapore artifizial jaten ditugun egun. Alataben ikustot horrek nahi zabielaia debekatu edo, ez? Bai! Zeintzuk zapore Ketuak eta zienak behintzat. Ketuak? Ez dakit, segun zerekin ematen dian... Horago komposizio txar bat zaukiela, eta... Ez dakit, horren bestako ez dakit, baina kontua da, aukeran, beti era tradizionalean ketudan zerbait, eta olio ketuak, Euskal Herrian egiten diren oso olio onk ketuak, eta osasuntxua direnak, eta horiekin edo zeri, ematen dira zolako keu zapore zoragarri. Zapore bikaina. Hemen txe bat tomatia erregosten, horrei bebai buelta emango zau illa dauzenean, eta hasiko gara, horburuak,
Orduak ero ze juna, oza, saltza da hau, eta baina pusketatan jungo die, ikusi die. Bai, pusketatan doiaz. Vale, osondo. Pusketatan nolan, igual, laurdenetan edo egingo ditugu. Vale. Eta horrek ero, gixatuak joango die. Horretarako, ostuak kendu apurtxo bat, bigun edo ikusten duzuen arte, nik edo ditxotzabe bai. Punta. Hau, askotan jendea galdetzen dizu. Zenbat osto kendu behar dira? Hori bai dara eskatzen dotzuna. Hortan ez dauz trukorik, ez dauz sekreturik. Bai, egia da batzuei, geruza lehenengo, ez da egite, askoz kenduko dizkiozue, 2 geruza, beste batzuei 5, eta beste batzuek, ia bihotzean bukatuko zu, baina, ikusten da, Atzo atzaldian joan nintzen, orburuak erostera, belarden dara. Ze belarden da nekatzitxu ez Nafarroatik, olan hortutik, batzuk. Eta nik, ikusi nabenean, bidalizaben WhatsApp talde bat, belardendak behaltzen dau, azien daukan ofertak eta gauzak, eta eskaintzak eta bidaltzen ditu. Eta ezauztan eskiak, orburuak dauz, goxoak eta ezauztan, eskatzera noia. 12 orburu, 9 euro. Eta esan nahen, onak egongo die, eta eskatuko ditut. Pisuan gutxi gora era zenbat izan ziren, ez zagoratzen? Zenbat izan ziren, ze? Pisuan. Zer, nik orburua pixuka kalkulatzen. Pisuan enitxu pixatu. Baina, aldeka saltzen, ero... Bai, olako, da nik esanen, esalako arrarua. Karo, jasatu zen garbi. Ja zuritxu da nik esanen, eta utzean enbasatuta? Bai, da nik esanen, beitu, bale. Neri eskat importa garbitzia, ze... Vale, baina hauek ez dira. Ez, honek ez dira. Horrein, nire etxerako. Joango naz, hemen txe saltzen ja, aputxo bat erregozteko, zuritzen noian bitartean, bai, eta saltzen ja, garbi. Astebururako gorde ditut, eta asteburuan jango ditut olan urdai azpiko apurtxo batekin edo, baina bai, pentsan jaten, jendia beti ibiltzen da, ez dakit noraino zuritxu lehengo ikasi, baina, ikusten basari desoeroso da, saltze dituztela alternatiba. Gaur, baina, zenbat eta zenbat gauza, beti esaten du hemen, hasi zan lehengo gauza izan ziren honek letxua garbiak, hasi zan esaten zuela jendeak. Baina hori delitua da, zegoa. Hori delitua da. Letxuga garbia? Paketetan? Bai. Zeba, nik letxuga garbia erosten dut. Bai. Nik ez du garbitzen dut. Betxo, denbora da bat, letxuga ona erosten dut, bertako letxuga, baina denbora da bat, letxugarik ez duela garbitzen etxean. Pentsatzaka gauza bat. Bai, baina ni behori pentsatzen, baina gaur egun egia da, nik, segun, bada gauza bat, momentuan, azkenen, ensalada normalean etxean afaltzeko gabia jateko. Honek denbora ematea, baina letxuga bat garbitziak. Bai, etxean, haitxo. Baina, zu, etxe batean, gauean, iluntzean, umea dauden etxe batean, esaten da hor, punta ordua erolan dala. Dala, bainuak, gaina oin jada, hauek, etxeko lanak, afaria, orduan, nik olertzen du plastiko pila bat, eta hemen beti ez dago, birziklatu inbar dela, onena da ez eitea plastiko hori. Nik hemen aipatzen dut, Aitorrek, nire lagun batek, onduan, baserria, gazte batzu bizi dira, eta berak esan zien eurei. Hilabete honetan, botatzen duzuen plastikoa, basura, utzi nik botako dizue. Plastikoen egiten dute, birziklatzen dute, eta plastikoaren poltsak ekarri ni botako ditut. Hartuta, hilabete bukaeran eraman zituen bizilagunak, etxe ostera, baserri ostera, eta zeukaten olako mendi bat, basura poltsekin, egin da, plastikoa eurek batuta ondo banatu zutena, baina hile batean, ez da, zenbat plastiko eta etxe guztietan. Gaur egun, zenbat gauza etortzen dira plastikoan, eta bat ensaladak. Bakizu noiz konturatu nazen sabor pila bat generatzen dutela. Ontxe, bakarrik nahuela, bikotia kanpoan dau bidai baten, eta orduan, eta nik, niretako bakarrik itxin dut, orduan normalian berak botatza dut zaborra. Eta konturatzen az, ni bakarrik bizitza, zenbat aldiz botatzaten zaborra, eta esate dut, aiama, baina, geixegi. Eta bai, holaxe da, geroz eta gutxi hau, hori murrizte badugu, askoz behobe. Hementxe, alkatxofa ditugu, joango gara itzen, eta segitxuan, hau, igo ingot, hementxe daukat, hoi asko salda, hau da, urda espiko salda, izosgailuan genukan. Izosgailuan zaukagula, beraz, hau erabilikot, baina, aragi salda bat, hoi asko salda bat, edo zein salda holan. Ona? Vale.
Berez hau, irakiten jarriko dugu. Eta? Bolak. Eta, bueno, gero... Oindana batera do hor. Hori da, oindana batera, hau, utziko hemen txeko sinatzen, eta gero pikada ingo, almendrak, urrak, perrexila, eta berakatzaputxo bat. Birrindu, ona bota. Gordinek, gero horrek frigitu behar dituzu lehenko, pikadakoa? Frigitu ingo ditut. Bai. Baina hori igual kameratik kanpoz, hainbeste aldiz ingo gurez. Bueno, bai, ikusiko zu. Hori da. Baitu. Honek itxura goxua daukaia, usaia betortzen da. Erra. Bai, eta, bueno, arrautza egosi jarriko zaude, bai? Proteina gehiago. Aha, bai. Holaxe, bueno, nahi dagoen antzako. Eta bestela ere. Bueno, bestela, jentzia, beti, hau, bueno, egia da, hemen normalean klasiko handi bada, iderrak sartzea, ilarrak, eta ilarrak kentzea zailagoa da, arrautza zatia hau kentzea baina. Edo orburuak, badu jendiai, igual orburuak esakola gustatzen. Hemen dago mix bat, nahi duen entzako. Hori da. Gustora. Horan danetik apurtxo bat. Hemen gorputza, lehen hor, bide hori, hori da pikada egin duena, azkenean, Katalunian da askora biltzen den zerbait, fruitu lehorrak, baratxuria, ogia ere sartzen diote batzutan, hoiek frigitu, birrindu, eta gero gehitu, eta horrek saltzari, loditzeaz gain, zaporea ere ematen dio, orduan, beste aukera bat, bestera, hartu olmidoia, euroinina. Jeitxingo eta purtxo bat, eta zuei aurkezten dutzuet gure aragibolak orburuekin. Zardeska pare bat. Bai. Taparrura. Ia ba. Hauek ezien, garestia, hauek normalak. Gara, eta gisa hona dago. Oso ona. Bai, saltza bai. Bai, erra. Salda ona zaukagun oinarri bezala. Beraz, horrekin egisa da, errezten diela gauzak. Eta gaurko bigarren errezten bai, produktu oso ona daukau, ikusiko zure zerako 1000 erraia. Beraz, horrekin, sekretua... Bueno, produktu onakin gauzak eskin aldira, Orduan, hori bai, produktu txarrakin zerbait ona, ia zinezko. Saiatuko gara. Mi arraia menier erara, eta horretarako nahi eta nahi esko 3 osagaiak. Mi arraia, gurina eta limoia. Egia da, izen entzun da gero nungo datorre, irina ere beharko genuke, baina nik irinik gabe indut errezeta hau, irinik gabe indut, eta 3 hauek gabe ezinezkoa. Baina nola ingo dugun? Horrela. Mi arraia gatzez ondu, irinetik pasa, eta sartagin batetan, gurinaren erdia eta oliba olio txorrota jarri ondoren, bertan frigituko ditugu 4 minutuz gure mi arraiak. Atera, gero bertan limoi zukua gehituko dugu, gainerako gurinarekin lodituko saltza, perrexil pixka gainetik bota, eta zerbitzatu mi arraia saltza honekin lagunduta. Orduan, nik hemen tamainukoak eskan raziokoa, baina ez dakit zer razio ekarrizki erraldiak. Hauei, dagoeneko eskatak kenduta daude eta ni azala gustatzen zait jatea. Azala kentzeko truko erakutsi nizuen txorienen, bestela bestaten ingo denbora juten delako. Ura irakiten jarri, atera, eta mingaina, bustana, sartu ondoren, kiribildu iten da azala barrurantza. Orduan hartzen duzu, kiribildu dan azala, ebatzen duzu bustana, eta ras tiraka, trapu batekin lagunduta, dena batean ateratzen da. Bestaldearekin berdina, baina esan da, nik kasu honetan azalda guzti erabiliko dut, baina ingo duana ezait sartaian. Orduan ingo duana da. Mi arraia hau, ostras. Kilo eta piku. Ingo duana... Hori politxa da hori bai, Bai, esan ditin, hau erakutzi esker. Ederra da. Erra diet ez da izer da, bale, ingo duana da. Aterako dugu, xerra pare bat, eta hauek ingo ditu, bitu gaina errerenak dieko ikoak. Hauek, ingo ditugu, irinetik pasa, oin gatza botako du, eta esan dako hemen, kurina eta oliba olio txorrota jarriko du,
eta martxan. Oso ondo. Ba, erresta honen izena, ez? Miarraia menir erara. Izango zen, holan, zuzentzen badugu euskarara, izango zen errotari erara. Errotari erara. Errota bat zauen, eta horti datora purtxo bat historia, ez? Erresta da Normandiako eskualdekoa, eta bertan, esaten dut teoriak, zauela errota bat, emakume batena, eta bertatik pasatzen zen, gudari bat, frantzera, eta horrek zaukazkan maitale pila bat. Eta, maitaliei errez dau eskaintzen jakien jateko, bertako jabiek pila bat itxen zaben. Orduan, horregatik da errotariera da, baina gero, Luis XIV kortean, hor pila bat zabaldu zen, ze antza errege horrei, pila guztetan jakon, jatia orokorrean. Zeitzen zituen olako afari potentiak, hogei plateretakoak, dordoka, eiza, da pila bat, eta horrein artean, miarraia, eta normalian erabiltzen arrain miarraia, normalian oiarra erreboioa da olako arrain lauak erabiltzen die bai errezeta hontara. Hau da klasikoa, baina edo zein arrainonan lauekin, bai, eitzen da. Eta azkenean da, saltza, gehien bat da gurina eta limoia eramaten duen saltza bat izatean. Menierrerak hori da gehien bat, ez? Orduan hor egiten badago, ez dala erabiltzen, baina sapoa egiten badugu loko beste edozein arrai, gero gaur ingo duguna egiten badugu, irinetik pasa, gero hemen frigitu, eta gero loditu gurinarekin, hemen erdia botako dut oin, eta gero bestea, gainerakoa ingo dugu loko saltza bat, eta izango da, gurin guztionekin, hau erabiliko. Eta horrekin loditu egiten da. Eta bi limoi, hemen bitu bat sukatu dut, bestia sukatuko dut, eta gero zaporea gehien bada limoiarena. Orduan, hori berotzen, eta hemen, baingo ditu dena irinetik pasa, osorik, tamainukoa badia osorik, hartu, irinetik pasa eta osorik hemen frigitu, asmo hori izan, baina ikusten zuen, alde batekin, hemen bi razio badauzkaria dagoeneko. Oso ondo. Da gaurkoan oso erraza da tradizionala zabizenez itxen zigor, nik esaten motzut, emakume bat aipatzeko euskal sukaldaritzan auki dauela holan garrantzia, irratixan agertzen zala, sukaldaritza liburu pila bat idatzi ditxula, zein etorriko jatzun burura? Ez dakit. Bota idezu. Garbine badiola. Nik ustot, berak miarraiak menuirera kosinauko zitxula, edo idatziko zitxula, edo bera iguruz, bero ingo zauela luze, ze 23 urtetan, hablemos de comer, saio aukizauen bere senarrakin batera, irratixan, gero gaina zabaldu zabien bebai ostalaritza fundazio bat, hartxandakoa, Jona badiola hartxanda ostalaritza fundazioa, eta Euskadiko gastronomia sarixa bebai irabazi zabien, naiz eta, irratixan ibili, idazten ibili daulan, bera igadetzen sotzasunean, bera kontxiratzen zat, etxeko Andre eta ama. Eta gero amama. Bere liburu igual ospetsuena ezagutuko zue, 365 recetas de una abuela vasca. Bera, amama euskaldun bat kontxiratzen zalako, 2002an hiltzan, beraz, 80 margarren amarkadan, eta horaxe. Beraz, berak egingo zitxun ziur. Zenarra... Horako pai bat. Beto, hor, zeuk esaten duzuna, ez biak egoten ziren, baina ezaguna, eta nik gehiago entzun da, ni zenarra... Jesus Jona. Zenarra ezaguna zan, gastronomiaren munduan, eta nik gehiago neukan entzun da, bera, baina egia da, Euskadi Irratia entzuten dugu bakarri, hori badaukagu, erderazkoak espaitu entzuten, beste gauza pila galdu iten ditu, ezin dana entzuten egon. Claro, denbora mugatua. Eta dena ezin da, bizitza honetan. Buelta emango diogu, eta usaia hemen, gehien bat, limoiarena, gurinarena daukago, barra, hemen frigitu, eta ero ingo dituguna da, oin, behin frigitu eta ero, later batetara aterako ditugu, eta gero, hemen, bi limoien zukua utziko dugu pixkat murrizten, eta gero jungo gara gurina gehitzen, nahazten dugu heinean, eta ikusiko duzue hor, likido egondan saltza, lodituko dala zerekin, gurinarekin. Ez paduzue gurinik erabili nahi? Lehenko eta behin, menierrerako esan izango, ingo zenukete inalduzue, hartu da hemengo oli hontan irin pixka bat bota, irin pixka hori gero hartu limoi zukua bota, eta arraizalda pixka batekin, da ingo zenukete olako limoi saltza batekin, prestatuko zenukete. Hor
gurina espaduztu erabili nahi, ero gutxio erabiltzeko, aukera hori da. Nik uste dut, limoia nahi eta nahi ez eraman behar dula, eta gorputz pixka bat emateko, hori, zeliakoa basaete, hemen harto almidoia erabiliko genuke, erabili beharrean irina, eta horrekin, lortuko genuke, antzeko emaitza bat, Ordan, hau, kanpora, arraia osoa izango bazan, ez urda guzti, 4 minuter utzi beharko zen alde bakoitzetik, baina kasu hontan, barrenera ja aragia eginda dagoenez, gutxiago, barrura sartzen denbora gutxiago tardatzen du, beroak, eta hemen, oin murriztuko du limoizukua, hemen altzartuko ditu saltzan hor itxatzita geratu dandana, eta jongo gara, gurina gehituko diogu, eta gure menier saltza loditzen. Oso ondo. Ikusiko zen nola loditzen den, da persia. Oso ondo. Hango saltza berdia. Errotari saltza, menier. Bueno. Errotari, nola geratzen den, Hor, egia bitxia da, hori, errota bazana, gero ostatu bilakatu zala, eta maitaleen historio bategatik egin zan famatu hau, nik uste dut erregeak ingo zuela gehiago, Hore, teoria hainbeste dauz. Luis Amalagorrena, gastronomia kontuetan da, ez da jaioa zan, jatuna bazala. Jatuna, ez dakit aditu, baina jatuna bai da gustatzen jakola, oran gauza berezixak eta aukitzea, ez? Bai. Eta bitu, gaur egun arte geratu dan errezeta bat, ez da nik etxean jendeak hau egiten duen gehiago. Jatetxetan da, bai onzan sasoi bat, hau jendeak egiten zuela, beste plater bat atarea zu, Patrik. Gaina emango dio dena da, bitu, honei, hau, justu utzidanez, hemen, berotu bat, baina bitu. Nik uste jendeak etxean ez dauela ingo, azkenian lana badauka. Bueno. Lana... Hau dago berzio bat errezagoa, da ogi txigortzailean sartzen duzu. Hau, gero, limoi antxigortzailea, ez duzunez maite zer? Lana ez nahi, oitura. Azkenean badauz arrain saltzako lan amerikanera da edo. Bai, gehi hau hemen igual eiken diela, nezakit gurinakin eta ez daukagun ezain beste oitura kosinatzeko. Ez. Ez da eiken, baina bestela... Patri, baina inbar duzu TikTokean berzio hau, berzio honena, baina txigor gaiuan hartuta. Eta, baina, berez kakabat aterako da, baina zuk eintzazu eta ziur norbaitek einingo duela. Hori da okerrena, nahi dut esan, jenterak ez daukalako filtro hori kortarako. Bauka. Bai? Benetan. Vale. Nik esan dutzu, sare sozialak telebista bezala dira. Badau, tontoka isakitzen dauen jende pila bat. Baina, nahi esan, horretik telebista behar. Programa honak. Baina, jendea, burutik oso ondo ez da ona baita, badau mundu guztian, Mundu guztian, hori da. Beti onda. Beira, nola loitu dan saltza, hartu. Eta, sala betik goratzaz? Nik gustatzen zait, hemen, ez da arau bat. Makai hauakin eta bada araua, azala betik gora emateana, baina honekin, txuri aldera. Hemen daukazue, gure mi arraina menier erara. Deli? Ez daukagu, bako zer ez daukagu hemen? Zer? Lehen egon gara horrek gatxetak esertako balio ez duten gauzak eta hitz egiten. Zer ez daukagu? Labana. Labana arrainana. Pala, nik betez, horrek... Koiera bat aukita. Ja, ogi aukin da. Hori da. Ia ba. Hau zure posita da. Josura garri dago, eta zen zaporea, limoia. Limoia etorten da. Gurina, eta ero aragia dau, puntuan. Aragia dau? Oso ona. Ez bakarrik politxolan, biztan, baina, ostras, kalitate oso nekoa. Lagunok, bihar sarrerako bikain bat fua ingo dugu. Etxian erakutziko izuet miku egiten, baina modu super errezean. Benetan, eta zoragarri geratzen da, eta hori, txurina izango zu bihar. Eta gero, posto txokat, ez? Ale, agur.